berria taldeko presidentia hilda irurogeita bi urte zituela. Enpresa gizonak kelsen enpresako kudea zen. Ta kompromiso handia zuen Euskal Gintzarekin. Beti danik izan du lotura handia Euskal Kulturarekin. Bimila urtetik egunkariako administrazio kontxeluko kide izan zen, eta duela amar urte egunkaria itxi ondoren sortu zuten berria taldeko presidentetza hartu zuen, eta zeregin hori bete du orain arte.